Gaur goaz Montevideora. Ondo esango dugu, Montevideora. Ez da initzaila, Montevideo. Ahor, Montevideo. Izan zara? Bai, izan ginen. Zeu izan altzara? Ez, baina ikuste du ondartza behintzat badaukala. Bai, ondartza, edo ibai ertza, eta bestakit, adibidez, Ego Amerika ezagutzen azteko leku aparta da, nian akoratzen naiz, nola bigarren eskuko liburunetan ibili ginen murkil eginda, eta han Uruguain idazle handiak badaude, eta haien libura lebila eta bilatuko dituen, eta hemen isildu dugu, gaur ez da okin niri hango berri ematea, ura deskubritu berri duen mutil bati, baizik. Eta nor da bera? Grazia du Ander Elorduin, eta orain baino lehen etxe honetan lanak egindakoa da, umerik ez duzuen ontzat, programa ezagunak dira, bagoaz, eta Hiruzpalau telebista saioak, eta horre asitzen Ander Elordui bere lanak egiten. Eta orain Montevideon da bagoaz, Orain Montevideon, bai, joan egin gora. Bai, hor behar du. Eta bira liburu den da, bira, esan ez duzu, ba? Bira. Ander Elordui! Han egunon esan berko dugu. Egunon, Ander! Eguerdion. Eguerdion. Ander, ze ordu da? Hemen eguerdiko ordu biek 10 gutxi. Ordu biek 10 gutxi. Galdetu behar gani... Bastatzeko orduek. Zuzenekoa nondik ari zara egiten? Hor, uztarri bat jarri eta zuke logelan ez duzu izango? Ez, etornaz leku berezi batera, betxo, orkestuko etxuet da Enrique. Enrique, torri. Ara. Hau da... Aizegoa Euskal Etxeko koordinadoretako bat, eta bapurtxue etxean moduen sentiduteko, ez da? Konexioa errezagoa izeteko. Enrique ere ezagutu dugu. Enrique ere, bai. Euskal Etxe ere, bai. Bai, izena eta abizena esan ditugu, eta lehen ere ezaguna dela, mungiarra zara, baina... Jatorra. Zerbait gehiago esaiguzu zuri buruz, nondik eta nora iritsi zara Uruguaira, Montevideora? Bueno, nik 21 urte dekodaz, ikasten dut ikusentzunezko komunikazioa lehioan, eta gurena apurbe mundua ezagutu, ez da? Eta, argukin eban, gurene bala Latinoamerikara joan. Eta lehenengo helmua Buenos Aires bazan be, azkenean aldatu eman Uruguaiera, Montevideo, eta kriston aldaketa, baina hobera. Nik Montevideokoi bazpare niek esango, aurreneko tiroa Buenos Airesela. Ez, hori hemen esan du. Hori hemen esan duan ez du esaten. Hori hango telebistetan ez du esaten. Eta izu, zein izan da zure lehen da biziko impresioa, ez dakit noiz iritsi zaren, zehazki Montevideora? Justo gaur hilabete. Gaur hilabete. Hilabetea, aurreneko hilabetea, fetxa borobila. Ikaslea zara, ikusentzunezko ikasten duzuken ikusiko dugu zure habilidadea, baina demagun eskatu dizutela aurreneko hilabetearen idazlan bat egitea. Zein da titularra, ze ikasi duzu hilabete hortan? Izan libre, ez da? Hemen jentea izan libre eta bizi alai. Hori da hemen asko eramaten dan zeuser, ez da? Jenta da super jatorra, mundu guztia gazen aldo superba, mundu guztie dau berbaiteko prest, ganera kanpotarra izenik urbiltzen direzu gana eta nondik zatoz, eta orduen sentitzena oso gustora, eta jenta bizita super alai, super lasai, beste bizitza ritmo bada. Euskalduna bezala, hain zehazki Euskalduna bezala. Aizu, Ander, esan digute prestatu duzula bideo bat zure buru aurkezteko, edo zerbait behitzat prestatu diguzula, beraz, emaiozu paso zure Montevideoari? Bale, zuentzat zuzenean, aurrera bideoa! Ni Ander Elorduin naz, eta hau da, Uruguai! Ego Ameriketan gaude, Montevideon hain zuzen ere, etxetik 10.000 kilometrora. Uruguaiek dituen 3 milioi biztanleen erdia hemen bizira. Bueno, lagunok, nik ikusentzunezko komunikazio ikasten dut Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta hemen Uruguaien hilabete bat dara. Independentzia plazan gaude, eta hemen atzan dugun gizuna Jose Gervasio Artigas da. Bera izan zan Uruguaieko independentziaren bideari ekin ziona. Gizon honek kale, estatua, plaza eta herri bat ditu hemen Uruguaien. 1825 lortuko independentzia Brasilgo imperiotik Uruguaiek.
Ez esan Montevideok itxaso benik, bestela uruguaidarrak aserretu egingo dira. Hau Rio de la Plata da. Ibaia da lurzoru guztia lurrez estalita duelako. Horregatik du ura kolore marroizka hori. Brasil eta Argentinaren artean kokatuta gaude. Uruguai laua da. Mendirik garaiena, Clareon da 40 metro inguru izango ditu. Horregatik erdialde guztia behien bizileku da. Pertsonako lau behi bizi dira hemen. Horregatik Uruguai eragi eksportatzaile garrantzitsua da mundu mailan. Halere, badu berez egiten duen zerbait. Kostaldea. Latinoamerikako Suitzare deitu izan zaio egoera ekonomiko onagatik. Baina hegoaldeko bidaiari aberatsenak kostalde hauetara etortzen dira uda pasatzeko. Formakuntza pertsonal bat bizitzeko asmoarekin egin nuenik ies Europatik. Historio berriak ezagutu, kultura eta tradizio ezberdinetan murgildu, eta esperientzia astezinak bizitzeko grinak ekarri ninduen hona. Zinema, bai eta antzerkia, dantza eta musika ere. 21 urte ditut eta esperientzia honi ateak zabaldu nahi dizkiot. Nirekin etorri nahi, aurrera. Gauza bat aitortu behar dizuet. Bai, maiten bindu egin naiz. Hiria ederra da, oso. Baina komunitate txikionetako biztanlerok duen alaitasuna, ez da inoan aurkitzen. Ez zara bakarrik sentituko, ez duzu beldurra sentituko. Eta amaitzeko lagun bat aurkezten nahi dizuet. Matea, uruguaildar guztien lagun mina. Kalean, autobusean, eskolan. Edo non ikusiko duzu uruguaildar bat matarekin. Bueno, lagunok, nik padun nirea. Eta den, goazen kalera historia berrien bila. Aizu zelan ederra, lehendabiziko izateko, Ander, benetan zorionak, ikaragarria. Ander, kolpea eman dizu herrialdeak, maite mindu egin zara eta matea edatik ikasi duzu, horbon bidea zupatzen ikusi zaitugu, benetan gustatu altzaizu? Garrat samarra. Orduan ez da mate mindu. Ez da mate mindu. Ona izan da. Ander, aizu, ikusi dugu zure bideoa, mateari buruz ere egin dizugu egin beharreko galdera. Euskal Etxean zaude, nik galdetu nahiko nizuke, ze proiektutan zaude murgilduta edo zein den zure asmoa Euskal Etxean? Justo behitxo, gona soin Enrikegaz berbaz, eurek oindala urte batzuk gure izendabe koru bat montau, eta nik justoan zuzentzen dut lan mina bez batza, mursu bat danantzat, eta justoan gara bitxuten, hori, koru bat sortzeko bidea hasi dugu intxe bertan. Pasado estain kontaktu bat, eta igual urrengo retransmisioa koru eta dana. Urrungo konexiorako, ia zerbait grabatzen duzun, dena ona, ari gara esaten, dena ona, baina inon ez da dena ona. Ta gure lehen guzuak, bide bat ezagur bat, Ibai Larrañaga Izeta jaunari, han egon zen, zu bezala, oin dela gutxi Erasmusen, eta esaten zuen, ikedegarri garestia zela, egi alda hori? Jo, garestie bai, bada. Bizitza kalitatea da oso garestie, supermerkatutan ezin da erosi. Montevideok deko nona da, egunero dauela merkatu, barazki eta fruta ekologikoak, nekazarienak, eta hor presioak dauz merkeau, baina supermerkatuen nuan bakoitzan ikutzena zutxik. Baina zer da garestia, Ander? Adibidez? Zer da garestia? Ogia, esnea, konparatzeko. Okela ez da ingarestia izango, ez? Hor okela besterik ez omen dute jaten? Kafea adibidez. Bueno, okela bada garestia. Kafeak taberna baten 2 euro edo balio deuz, eta gero gure badozu kaina bat hartu ja, 3 euro. Horregatik edatuten matea. Bai, kafea 2 euro eta modin badago, haure akordatzerako matea edaten hasiko da. Horregatik. Ederki, urruna ditzen dizugunerako, ia abez batzara egin zerbait grabatzerik duzun. Bale, Ander? Perfecto. Zoragarri, Ander. Mila esker gurekin izatearren, ongi pasa Erasmusen, asko ikasi, eta asko ikusi eta asko bizi. Eskerrik asko, Ander, elordu animo. Urrun arte, Ander. Agur, Jon Artano. Agur. Mila esker, Erasmus ez Erasmus ibiliko gara, Ze txisteon, mate mintzearena. Ona zen, Hola, bai. Ona zen, Botako ditu txarragoak, zula saiaterako dira. Jon Artano, eskerrik asko. Urrengo arte.